ongi etorri Sasiordekaren bigarrengo kapitulura. Gaurko honetan, ez gara Koldo eta biok soilik izango, gaurko honetan Giroa izpide gonbidatu berezi bat izango dugu. Bera, azalpenik ez da behar, ezaguna delako, pertsonaia ezaguna delako, baina bera Alexandro Ruta da. Ez. No, bai, naiz ni, Alessandro, baina lasai. Ez naiz pertsona normal bat. Ez nago, bueno, plaza gizona, asko gustatzen zait hitz. Bai, bai. Zu definitzen zaitu dago edo? Ba, esan didatena. Bai. Bueno, Alessandro. Ciao. Bueno, ni hementxerago ere bai, Koldo. beti bezala, bigarren saioa da. Gaurkoan ikusten duzuen bezala dekorazio aldatu dugu, arrosa jarri dugu, Giroa badatorrelako, eta Alessandro Kortxe ekarri dugu Pantaniren inguruko liburua, lehen irakurut izenburua eta berriro ere araztu egin zait, baina eskerrik asko, lehenik eta bain, liburutxoa ekartzearen, opari polita eta irakurri beharko dugu. Ados. Eta, bueno, Alessandro, guk ezagutzen zaitugu, ziklismo zaleek ere ezagutzen zaituzte, bai. Baina agian honena pixkat labur zeure burua zeuk aurkeztea litzateke. Alessandro Ruta, Alessandro Francesco Ruta, hain zuzen ere, bi izen dauzkat, Milanekoa, Lombardiakoa, Italiarra, jazta. Katzetaria, itzutzailea, aita, zer naiz gehiago, idazlea, eta beste gauza batzuk gehiago, igual bai. Entretenimendu zalea agian, eta ondo, no? Eta gurea txirrindularitza denez, eta baita ere euskaraduna edo euskalduna ere bai? Euskalduna ondorioa da. Ze ni, zuk ondo hitz egiten duzu euskeraz, bai, bueno, hemen bizi naizenez orduan ikasi behar nuen. Eta, bueno, zaila izan da, baina nire lana egiteko beharrezkoa izan zen. Eta niretzat ez da izan benetako ahalegin bat. Hasiera igual bai, baina geroztik gutxiago. Irakurri dudanez, 2015an etorri zinen ona? Bai, abuztuaren 8an, sortzian edo, egin genuen supermudantza bat Italiatik, nola ditzen da, kamioi, gogoratzen konpainiaren izena, baina etxe bat Milanetik Otxandiora, gutxi gora bera, bizikleta ere. Bertan, mudantzan, bi bizikletak zeuden. Eta beste asko hori moduan, ez? Amodioak egerakarri zintzen? Bestela ez dauka zentzurik edukiko. Milan Otxandio, nik ez nekien zer existitzen den Otxandio bat, zer zen Otxandio. Imaginatu, gainera ni Milaneko erdigunean bizi nintzen. Eta Otxandio bizi da, nire kalea baino jende gutxiago. Nire kalean Milanen, nire kaleak dauzka Otxandiok baino biztanle gehiago. 1500, beraz aldaketa nabarmena. Eta, Alessandro, Otxandion bizi zara orain, eta galdera egin behar dutut. Zein nahiago duzu orain? Milan edo Otxandio, bizitzeko? Esango dizut gauza bat. Ez bata, ez bestea. Milan barkatu, baina nik beti esaten dut Milano, niretxea. Milano bihurtu da bizi ezina. Supergarestia, trafiko gehiegi, kaos. Turistak. Ez da turista. Milanen nor etortzen da Milanora normalean. Parranda zaleak, moda zaleak, shopping zaleak, erosketa zaleak, baina inork ez daki benetako nortasuna zer den. Milaneko benetako nortasuna zer den. Milano, bueno, da nire ikuspuntu oso nirea, hiri oso polita da.
sekulako politasuna dauka, baina inork ez du ikusten. Zergaitik, lehenengoz noa erosketa egitera, gero nabilira edo parranda egitera, desfile ikustera, eta inorez da gelditzen gure monumentuak ikusten. Horregaitik beti, normalean Milanera etortzen den jendea, 2 egunez bakarrik geratzen da, asko jota. Azte burua, zuek adibidez. Milanora ez gara fan, Roma, Venezia, Firenze. Sanremo neongi. Claro, Sanremo. Eta nik bakarrik fan nintzen Strade Bianchi ikustea. Hori bai. Siena, Strade Bianchi. Pisa, no, claro. Ma Milanera normalean jendea doa 2 egunez, azte buru pasa, parranda, spritz, garestia de cojones. Baina benetako nortasunez du ikusten. Iraganezko jantokiak, apur bat ahaztuta, eskutuak, inork ez du ezagutzen, olako giroa. Erasotzat ez detartzen, baina ondo dago, ze udara honetan interraila egin genuen, eta ibili ginen Kroazian eta Eslovenian, 20 egun, eta gero 2 Milanen. Esango dizut gauza bat, Italia ondo ondo ez, arin ikusteko, beharrezkoa da urte bat, gutxienez Italia. Gero, nahi bat duzu esakondu, ez dakit, Sicilia, Toskana, Lombardia. Gero itzengo dugu hortaz. Orduan urte bat bihurtzen da 2 urte edo 3. Baina Milano ongi ikusteko, eta ez komora joatea, Milano City, Milano kapitale, azte bete, 5 egun. Museoak, elizak, igual futbol partidu bat ikusten badu, hori ere da garrantzitsua. Ni milanista naiz, zoritxarrez momentu honetan, une oso zaila da guretzat. Baina ni milanista naiz. Liga irabazi dolako. Inter da gure lenguzu tontoa. Tipiko. Irabazi du, betikoa. Baina asko. Iraganean, izan nituen 4 neska lagun interista guztiak. Da madarikazio bat. Esker horregaitik, igual irabakiko nuen neska euskaldun bat, Interrek edo Milanek, bueno. Oraingoa gorria baita ere, gorritxo kolore zuri gorriak edo... No, a ver, ni milanista naiz. Saiatzen ari naiz nire alabarekin, ez dakit, bihurtzen milanista, ez saio bat ere interesatzen futbola, nire txikitsuari, baina noizean behin ipintzen dut goizean, bakarrik gaudenean, Milanen ere zerkia. Milan, hori, sekulako oroitzapenak, baina ondo. Futbola atea duzu, berdegunera, eta horren inguruko galdera bat badaukat, izan ere entrenatzaile ibili zara Otxandion, Vulcano taldean, ez da eta afizionatuen taldea den... Oso afizionatua. Baina... Eta hor, rosonerien zalea zarazu, bai. Baina Vulcano da berdineri edo zela esango zen. Nero verdi. Obeto da soinua obea da nero verdi, que verde nero da... Bai, eta nik eskertzen dut Vulcano Kirol Elkartea kluba, ze Vulcano hori esker, zera ondo lurreratu nintzen Otxandiora. Bestela nire bizitza ez dakit nola izango zen. Behintzat taldearekin, ni ez nintzen entrenatzaile, ni sartu nintzen, nik nahi nuen jolastu. Kontuz. Ni sentitzen nintzen, ze izango da, bueno. 2 entrenamendu ondoren ja hilda nengoen, eta gainera, oso nekagaria. Nik 33 urte nituen, zeke, txabalilla. Baina, igual, azpi evaloratu nuen egoera, eta gero, erabaki nuen 2 urtzea laguntzaile. Bai, ondo sartu, torri partidu etara laguntzen. Bueno, 2 partidu ondoren
kanporatu zuten entrenatzailea, inork ez zuen nahi izan entrenatzaile berria, eta egin zu. Ezin dut ahaztu esaldi hori. Si entrenatzaile italiarra, vamos a ganar todos los partidos 1-0. Okay, ez dakit ze irudipena duzuen. Catenaccio. Ojalá, bat eta huts, ikusi nituen 7 bat, 10 bi, bat eta huts, hemen mirari da, golik ez edukitzea, no? Azkenik, oso denboraldi, entrenatzaile egin nituen 3 denboraldi, titularra edo azpi titularra, eta lehen denboraldia txarto, bigarrena txarragoa, hirugarrena hobeto, baina nire alaba jaio nintzenetik utzi behar izan nuen noski, normala zen, baina oso horretzapen politak ditut, bidaiak a tomar por culo, Amurrio, sentitzen dut. Hirugarrengo zatiak. Onenak ziren bidaiak. Campesu, Amurrio, Laudio, Sergeiak, Lantaron, mapan, ostras, Treviño, Araba Sakonean, noizean behin gainera partiduak bukatzen ziren istiluekin, eta behin baino gehiago salbatu behar izan nituen ez nire jokalarien bizitza, baizik eta kontrakoen bizitza, gogoratzen dut Campesun, hori oso sekulako remontada egin genuen, 4 eta 2tik, 5-4, eta, Campesun, oso, ez dakit, zelai txikia, dana jende guztia gainean, eta bosgarren gola ipini ondoren, hasi zen tipiko istilua, no? Eta gure jokalari batek, jo zuen beste bat sudurrean, apurtu zion sudurra, odola bestea, hasi zen zorabiatzen, eta ni harrapatu nuen tibori, bestea, ez nirea beste baten kontra joaten ari zen, noski, kontrako, tengo que darle, lasai, que estás cayendo, eta eman nizkion, goratzen dut oso ondo, eman nizkiola, 3 Kleenex tapatzeko odola, eta ni atera nintzen salbu zelaiatik. Nire jokalariak ni nintzen eroia. Bai, behin baino gehiago ni izan nintzen apur bat, tipo esponja, zaleak eta nire jokalarien arteko istiluetan. Eta horrek indartu ninduen asko. Non lurreratu naiz? Euskal Herrian, Alessandro. Italian ere gauza bera geratzen da, areta txarragoa, baina, begira, momentu honetan, nago, Campesun, edo, Eta alare esan dezu bidaiako berenak, Bai, nik eramaten dituen, tipo, 4 jokalari, Campesun, eta vuelta, poliki, baina polita, azkenik polita. Eta, txirrindularitzaren podcasta denez, txirrindularitza egingo dugu salto, futboletik, ez dakit, nostik datorkizun txirrindularitzarekiko afizioa, ez dakit, EITB-en sartu zindirenean etorri otezen, edo lehenagotik jarraitzen zenuen txirrindularitza? EITB-en aipatu bezala lehenik eta behin, ni etorri nintzen ona salea, ja. Baina, ez nuen espero, nik uste nuen, badakit zeintzuk izan diren azken 10 irabazle giroaren, baina behin iritsi ona, nire maila ona, baina hemengo maila askoz hobea da, eta gertutik ikusitako hori niretzat oso garrantzitsua izan da, apur bat humiltasuna mantentzeko, eta bigarrenez, metodo bat
hemengo, bueno, Fermin, Xavier Usabiaga, Alfonso Arroyo, nola lantzen duten bere lana eta afizioa, bere zaletasuna nola lantzen duten, ikaragarria da. Sekulako lana bueno, Fermin ja jubilatu egin da, ciao Fermin. Bera, orain gozatzen ari da bere momentu lasai xamarra, kontaktuan gaude, baina... Badakizu aprobetxatuko ote duen maiatza jubilatuta dagoenez, Dolomitetara joateko? Ez, joan da, kontaktuan gaudenez, joan da Herberetara, apirilan. Bueno, beste leku oso ziklista. Normalean, bueno, lotura guretzat hasieratik Fermin oso ez Italia zalea, Dolomita zalea, ikaragarri Dolomita zalea da Fermin, erakutsi zizkidan argazkia, begiratu, paso jau, bene gonna, si, eta Dolomitetan pelotoian pasatzen zenean, nik beti esaten nien, Fermin, ez eskatu niri, zuk nik baino gehiago dakizu, eta oso polita, hasieratik. Baina ni zalea naiz, baina Italian nik uste dut, igual okerraz banago, Italiako kirolarik popularrena nik uste dut ziklismoa dela. Futbola baino gehiago. Guk dauzkagu mito batzuk belaunaldi ez dakit sortzen diren edo mantentzen diren mitoak Coppi Bartali, Moser Saronni, Gimondi, Pantani, eta mantentzen dira ez dakit mamuak diren edo mitoak, baina da normala guretzat eta esango dut gauza bat, beste gauza bat. Bueno, guk dauzkagu lasterketa asko iraganean gehiago, baina gure lasterketak, ez dakit nola esan, baina urtean zehar daude, maiatzan oraindik jendea lan egiten du jendeak, eta eskolan irekita daude. Milano-San Remo martxoan, klassicissima di primavera. Turra, ez dakit oporraldia den, baina uztaila izanez, giroa oso desberdina da. Eta aldiz, giroa maiatzan, ez da, institutuan joaten nintzenean, eta erosten nuenean aldizkaria, ez da, iritsi nintzen eskolara, Gazzetta dello Sportekin irakurtzen, nork irabazi zuen etapa atzo giroan. Horatzen dut, Pantani deskalifikatu zutenean, zapatu bat zen, eta ni eskolan nengoen. Adibidez, ekainaren batean edo, olako bat. Horregaitik, egunero sasoian zehar, daukagu ziklismoa ondoan. Frantzian ere, noski baietz, badute turra, baina uztailan, jende asko igual kanpoan dago edo porretan, desberdina da. Eta Milano-San Remo zer esanik ez, ni bizi nintzen nire etxea dago, Milano-San Remoko abiapuntutik 500 metrora. Beraz, ni Milanen bizi nintzenean, joaten nintzen, lagunekin, pelotoia. Ez dira geldi azten direnean, noski. Azten ziren, alkateak erabaki zuen aldatzea bidea, beste gauza bat da. Azten ziren Castello Sforzeskotik, desfile, bla bla bla, eta gero Navilio ondoan, nire auzoan, azten zen abiadura bizitzen. Eta ni bertan nengoen, urtero, Naviglio Pavese, gero Pavia, Voghera, Pavia, Turchino, da ritual bat guretzat. Bueno, hemen galderak banitxun prestatuta, baina justo galdera hoiei erantzuna ematen ez nekien, ari zara. Ez nekien zera eta
justu horren inguruan, ez? Ikaldetu behar notzun, italiar, ziklismo, zaleak, tifosiak nola bizitzen duten txirrindularitza. Orain dela gutxi ikusi dut, portada, lekipen 6 jarri dute, PSG-ek Championseko semifinala du, eta portada 6 turrera doala. Da, normala. Zoratu beharrean ere daude. Hemen, estatu mailako aldizkariek ez dute portadan alakorik. Momentuz ez dute jarri, eta ez dut uste jarriko dutenik egoera suertatzen bada ere, baina Euskal Herrian badago, ez? Elekutara joateko eta animatzeko horitanik, eta gu biok izan gara ja Italian, Milano San Remo. Ikusi dut zure Ikusi bideoa. genuen, nik esan bezala estrade ikusteko aukera izan dut, eta hor Zapaldu zenuen L'Estrade Bianche. bai, Le Tolfen egon nintzen. Boa. Eta Pogačarrek beti egiten du gutxi gora bera bere erasoa normalean. Bai. Eta hortxe egon nintzen, eta nik uste Belgikan ere Erasmusa pasa ostean erdimaiako zerbait dela esango nuke Euskal Herriko zaleen eta Belgikarren artean. Belgikarrak egia oso hotzak diren latan festa dago, eta nik uste hartu dutela festatik italiarrek eta euskaldunetik igual animatzeko grin hori. Zen Belgikan ez dago aurren beste animatzen dute, baina asko euren txirrendulariari edo orduan pixkat bietatik edaten duten sentsazio hori ematen dit, baina agian zuk bizi izan duzunez. Bueno, ez dago legerik, baina esan bezala dualismo beti prentsak ere sortu zuen dualismoren bat, Kopi eta Bartali nire aitak, bueno, eta hainbat liburu irakurri nituenez, bi mundu tipo Real Atletik, olako bat zen, Italia oso, ez bakarrik ziklismoa, Kopi, bere Dama Biancarekin, Gero dator. Kopi, oso tipo, ez dakit, fervestente zen Kopi naiz eta hasieratik zirudien poco triston. Bartali katolikoa, zera... Eskuindarra erligiosoa. Eskuindarra eta erligiosoa, bere alaba bat, monja bat bihurtuko zen, Bartali beti eskorra, bere saldi bat, storico bat bihurtu da esan molde bat. Italia è tutto sbagliato, è tutto da rifare, dana okertuta, dana berre egin behar dugu. Bartali nena da. A bestia, Paolo Conte una bestia, Bartali. Turra irabazten duenean, hori ere beti gure burura, no, baina egia da. Bestia aurre hartzen. Baina hori da, Bartali, Paolo Conteren Bartali. Edo beste bat, Il bandito e il campione, Francesco De Gregori Romakoa, baina bere abesdirik famatuenetako bat da Il bandito e il campione, il bandito. Constante Girardengoren lagunik onena zen kriminal bat. Eta abesti horrek historia hori kontatzen du. Bai Girardengo, bai grande campione, bla bla bla, oso polita da bestia. Eta irratian entzuten duzu, programetan entzuten duzu, beraz gure odolean dago ziklismoa. Kopia adidez gero ez du gaipatuko, baina kuriosoa iruditu zitzaidan, Kopiren kasuan, aita santuak ere deusestatu edo... Bai, baina bera zen legez kanpo. Legez kanpoko bat, baina tipoa... Ezen punk bat, tipo normal bat, baina bazuen maitale bat, Dama Bianca, maitale oraindik eskonduta zegoen bere senararekin, eta Italian, gara hartan, katolizismo petoan. Eskandalo bat zen, eta hil zenean, gainera Kopi oso gazte hil zen, 41 urtekin, eta nola oso modu tragikoan, Kopi Pantani bezala, mitoa bihurtzen da. Bartali
Bartali bere azken denboraldian izan zen Kopiren kirol zuzendaria. Vale. Jende gutxik daki, baina Kopiren azken denboraldian bere kirol zuzendaria zen Bartali, bere kontrako historiko. Hori ere oso romantikoa beste garaiako historia bat da. Eta guretzat Kopi Bartali. Saronni Moser, Saronni herriko bat eta Moser mendiko bat. Nire familian Saronni zalea zen, gare Saronni erdi Milanekoa da, Vale. eta Moser, Trentino, tipo un poco artzaina. Respeto handiz, Moser. Baina Saronni gaztea, jatorra, Moser, beti lanean, beti, eske bi mundu desberdinak, oso Saronnik talentu baino gehiago basu. Moser langile mordo bat, nola lantzen zuen bizikleta, nola ditzen da, orduaren errekorra egiteko, Mexikon olako gurpila handiak. Saronnik irabazi zuen munduko txapelketan, batez ere gurpila txupatzen, eta gero iesaldi azken kilometro fuera, la fucilata di Greenwood, adibidez, Saronnik irabazi zuen. Eta, bueno, txirrindulariek aipatzen hasi zara, hor badut gogoan, ikusi nuen ITB-en, halako, Pantanien inguruko liburu bat atera dute esaten zenuen eta Ferminek erantzun, beste bat esan beharko dugu. Justo hori gogora etorri zait, baina txirrindulariak aipatu dituzunez, ez dakit, gogokorik, edo gogokoenik futbol talde gogokoena baduzu, baina txirrindulari itzan baduzun, eta horrekin nire gau. Bueno, nik bizi nuen Pantaniren momenturik handienak eta txarrenak. Ikusten baduzue, Pantaniren, ez dakit, kirol bidean oso laburra esan zen. 7 urte, igual 5, are gutxiago. Non egoten zineten, oindela 5 urte, pues, atzo, badiru di. Pantanik gelditzen zituen albistegiak. Imaginatu. Arratzaldeko 3:00 albistegi gerra barkatu Pantanik iesaldi egin du kate publikoan Etetzen zen guztia ointxe publizitatea eta gero zuzenean Frantziako turrera hori izan zen Pantani eta ostra nik nahi nuen entzun albistea, toar por culo albistea dago Pantani, esaldean. Horrek dikotomiarekin amaitu zuen. Baina Pantani oso pertsonai bai tragikoa, bai interesgarria da, izan da. Lehenengoz, bera Romagnakoa zen. Romagna da Italiako parrandalekurik handiena. Imaginatu, Benidorm, edo antzeko bat, hortik ateratzen da ziklista eskalatzaile bat, gainera. Romagnan ez dago mendirik. Berak hartzen zuen bizikleta, joaten zen mendira. Behin, birritan, urik gabe, habituallamenturik gabe. Berak bazekien nondik zeuden iturriak, nondik zeuden txiringitoak, lagunak. Marco, venga. Itzuli behar naiz etxera, tipo, Romagnakoak oso bitxiak dira. Baina une berean, super tristea zen. Eskolan beti kutsilloarekin. Bi aurpegi zituen Pantanik. Eta sekulako sorte txarra izan zuen garaipenak lortu aurretik, istripuak, behin Milan-Turin hanka bat apurtuta eta bizitza arriskatzen. Beste behin giroan zehar katu beltz bat bidea zeharkatzen fuera. Gero bere garaian
onenak ziren kronomen espezialistak. Zule, Ulrich. Ries, indurain bukatzen ari zen, baina Gero Armstrong etorri zen, bai. Indurainek bukatzen zuen bere bidea, eta Pantani bigarrena edo hirugarrena bukatzen zen Tourrean, Giroan. Bai. Urte hartan, 98an, behingoz irabazten du Giroa, Tonkoven arka, Zulen arka. Zulek irabazten zizkion, tipo 5 minutu erlojupekoan. Gero, txakalaldi bat zuen, Zulek, Bai. Xabier Usabiaga hau zuretzat da, sekulako txakalaldi bat, eta fuera. Vale. Geratzen dira, Pantani eta Tonkov. Vale. Eta azken mendean, Pantanik egiten du bere betiko erasoa, irabazten dio Tonkovi minutu terdi, eta irabazten du Giro. Ez zuen nahi turra joatea, ez zuen nahi turra joan, ez goen prest nahi zuen parrandekin, Bai. baina bere eskiro zuen dela, bere bigarren aita hil zen, Luciano Pezzi, eta Luciano Pezzi Bartaliren gregario esan zen, tipo garrantzitsua. Ez, joango naiz turra, tomar por culo. Noa, ea zer ingo dudan, baina zuretza ingo du, bere rentza ingo du. Egumenez. Lehen kronoan, Pantanik, tipo 6 kilometrotan, galtzen ditu, tipo 3 minuta. Osea, Ulrichen. Ja, se acabó. Bukatu da. Gero, poliki, bla, bla, bla. Jau festina kasua. Festina kasuan. Jende askok esaten du. Dopaje, danak, dopin hartze zuten. Baina nik uste dut, tur hartan, inork ez zuela hartu ez aspirinarik. Hainbeste kontrolegin. Nire ustez, Vale. Beraz, baldin badago garaipen garbi bat, nire ustez, Garai hartan, esan bergo. garai hartan, Pantanirena da. Turrean. Nire ustez, Imaginatu, ez dakik goratzen zu, etapa baten, ziklistak eseri ziren, en plan ez gara ez duengo etaparik, kontrol gehiegi, ez gara kriminalak, bla, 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 bla. Eta nik uste dut, igual, ni Pantani zalea naiz, gainera milanista zen Pantani, baina tur hartan nik uste dut inork ez zuela hartu aspirinik edo Bai. ibuprofenik. Bai, errendimendu hau etzen. Nire ustez, Gero, badakigu laguntza asko bazeudela, kimikoki eta medikuntzara, baina, beste guztiak Pantani hartu zuen edo zen gauza, baina tur hartan Hanez. super garbi, nire ustez. Gu jaio gabe ginen da. Hori da. Baina, esan bezala, Pantanik gelditzen zituen albistegiak. Eta orduan, txirrendulari gogokoena? No, ni gero... No, eske txiki... Hainbeste Pantani zen! Bai, no, baina Pantani kazzetari oso pertsona interesgarria da, nola hil zen, bla, bla, bla. Geroztik ziurazki nibali zalea. Banekin hori erantzungo zenuela eta horregatik galdetu dizut berriro ere. Bueno, Iker, zer ekarri guzuzuk? Vale, betiko formatuari jarraituz, 8 bat. Betikoa, bueno. Betikoa, orduan, nahi dugu zerbait. Bai kortasun, hori da, bai kortasun. Entzulea jakin dezan, beti 8 egongo direla. Orduan, azken egin genuen balaro 30 zentimetrotik gorakoak, eta orain gontan hartu dut lana. Zu izanik protagonista, Italiako 8 hiriburu hartu, biztanle gehien dituztenak, eta bertako 8 txirrindulari. Orduan, lehenengo, aipatuko dugu txirrindularia, zerbait esango dugu bere inguruan, eta ondoren, hiria aipatuko dut, eta hiriaren inguruan, jarriko ditut argazkiak, erreakzioak, eta guzti hori. Va bene. Ados. Ok. Prest. Orduan. Vale. Ni balik irabazi zuenean turra, joan nintzen ikustera eta lagunekin etapa bat. 2000 Col de l'Izoard
eta sekulako. Irabazi zuen etapa Rafal Maikak okerrez banago. Rafa Majka. Poloniako batek, baina Nibali Poloniako. kontrolpean. Bai. Vale? Gai hartan iesaldi gehiago hiltzen ziren. Ja. Mugara, orain Bai. Pogačarrekin eta zailago. Lehenengoa, Bai. Valerio Conti. Roma, Erroma. Fabregas, Lehenengoa, Erroma, hain zuzen ere 2.700.000 biztanle. gehiago. Vale? Kasu honetan, 2019an iesaldi batean lider jarri zen, Bai. eta etzen irabazle handi bat, baina guztiok dugu oroitzapena edo, beti iesalditan zebilela, eta bera ere beti preste egoten zela hor ikusten da, eta UAerekin iesaldia. Benetako UAE. Hor Jan Polank eta... hauek... Valerio Bertan Conti. ibiltzen Philipsen ere. Bertan. Ondio sprinter, gaur egungo sprinter ezenean, eta... Orduan, adibidez, garaipen ensanguratsua du, eta enekien, da Espainiako buelta batean Bilbotik Urdaxera. Urdaxen egon naiz, herri benetan politia, dantxarinean ere, Egon da naiz. bai, jan daiteke nahi duzuna, jateko... Baldago... Eta Hor begiratu behar. euskeraz zerbitzatzen dizute, hori aipagarri, eta egin daitekeela egun pasa polit bat, Lapurditik sartu, Lapurdin ibilia Ainoa inguruan, eta... Egin nuen bezala. Ah? Zugarramurdi, Urdax, bertan jan nuen, Bai, bai, plaza hartan, Vale. badago, jatetxe tipiko bat ez dakit, Bai. oraindik dagoen, baina ondo. Nien naiz egon. Italia bizitatzeko urtebete behar den bezala, Euskal Herria bizitatzeko 25 ez dugu, urtetan ez dugu. Ez zara hemen egon. Eta, behin ja konti aipatuta, Erroma. Orduan, Erromagatik zer? Munduko hiririk politena. Bai, bete-betean zuk asmatu esatea. duzu, bete-betean, nik bai. ere ala esan nuen, urte-bete egon nintzen bertan egon ginen Belgikan, izan genuen aukera Erromara joateko, eta bidaia guztien artean, hiribururik gustagarriena izan zen. Bizitatu eta 30 kilometro inguru egin genituen, goizeko 6etan esnatzen ginen, 2 egun genituelako Erroma ikusteko, Bai, no, eta... Gero Realen partidua, Erromaren aurka, Bai, Europa. bai, galdu. Baina hori Bita izan huts, zen... Mourinho garaian. Bai, hain zuzen ere, hori izan zen azken egunean, orduan izan genuen egun guztiak, babak atera ziren azpitan, eta hori guztia. Orduan, deigarria Erromakoa. Trafikoa, eta batez ere, bi lerroak edo 3. lerroa, doble fila esaten den aparkamentu hori, lehenengo aldiz da ikusi ditu dala. Ze inozotasuna ikusten ari naizen zuekin. Hori da Italia guztia. 3 lerro, 4 lerro, Bai. aparkatzaile abusiboak. Hori da Italia. Kapo! Ez dago aparkaleko, badago, Bai. etorri, nirekin, Guztiz, bai, 5 harrituta. euro, ok, vale. Hori da Italia osoa, ez bakari Roma. Bai, Metro terdiko araua Italian Ez hobetu da. beharreko zerbait. Horregaitik oso arriskutsua da ibiltzea bizikletaz Italia osoan, batez ere hiriburu handietan, eta Roma. Bai, ez, Erroma... Roma oinez. Bai. Edo zen Zapata gauza, sola gastatu. bai, eta- jantzi zapata erosoak, eta ibili oinez. Bai, egin genuen moduan, eta hori. esan Horretarako ere, aintzinarako Aztu hiriburua. autobusak edo metro, Bai. noizean behin dago istripu bat edo arazo bat, bueno. Bai, eta gero Oinez. batez ere koldok esan duena, edozein iskinetan duzula jauregi bat. Etxezar bat espero duzu, Bai. eta jauregi bat. edo Museo, museo bat. Elisa, jantoki mitiko, gelateria, zuek ez dituz ezagutzen igual beste zerbait, gertaera bitxi bat, Italiako historian. Roma Bai. munduko Bai. hiririk politena, zoritxarrez daude erromatarrak. Romatarrak ez dira beti izaten super atseginak. Bueno, alderantziz gu beraiekin da. Baina erromatarrak gaztutakoak
super polit. Bai, alaxea. Eta Erroman baita ere, aipagarria, han ikusiko dugun bezala, beraien zubiak, San Angelo zubia da oso Castel polita. Sant'Angelo, bai. Gero Ponte Vittorio Emanuel bigarrena ere oso polita. Eta ikusten dugun bezala, Foro. ez da aipatu. Atentzio baita ere, zenbat, Animali. bai, zenbat animalik, katuak eta... Eske. Bai, batez ere. Jakin behar duzue, baina giroan normalean esaten dut. Roma, Italiako batasun aurretik, oso biztanle gutxi zituen, eta ez dakit, artzainak normalak ziren, Roman bertan, tipo, zelaia, gero sekulako lanak egingo zituen etxean, behin Italiako hiriburua bihurtuta, Vale? baina aurretik Artzainen desastre ondamen bat, kolera, gaixotasuna, osasun arazoak, orain bai dana mitikoa, dana erromatarra, baina iraganea erroma... Bai, saltzen dute ondo orain Bai, gaur oso egun ondo, Erroma, bai. eta ez, da, gainontzean polita. Zinema, batez ere... Bai, ez, deigarria hau, eta esandakoa, zubiak. Orduan, esandakoa, bi zubiak, San Angelo eta Vittorio Emanuele, eta betidanik deigarria iruditu zait, Irla. ez, ikusten dugun argazkia da, Mundaka. Eta Mundaka, bai, eta Mundakan ikusten duguna da Erromako zubia. Orduan, nere galdera da... Baina hemen daude erromatar galtzada mordo bat, Euskal Herrian. Orduan, nere galdera gehiago da, Erromako zubiari, Erroman edo Italian deitzen zaion beste modu batera. Ez, Ponte Romano. Bai, erromakoak dira, daude... Amaika, ez dakit zenbat zubi dauden Erroma, Ponte Sant'Angelo, Ponte Milvio, oso erromantikoa, Ponte Vittorio Emanuele, Ponte Garibaldi, daude, claro, Tevere, erreka, zeharkatzen du iria, eta hainbat zubi beharrezkoak dira. Vale, Alessandro, hori ondo, baina nere galdera, Mundakako irudian, hori da Mundaka herria, Bai, hor, ikusten den horrei, nola ditzen diozuzuk? un arco. Un arco, ostadarra, euskera? Ostadarra, arco baleno. Vale, ostadarraren sinonimoa Euskal Herrian behintzat, da Erromako zubia. Bai, ez da, Erroman lauan, zuzenak eta... Ez, Horregatik, galdera zen hortik, Guztiz kontrakoa. Arre erlaziorik bazuen edo... Ez. Bai, Erromako zubia. Arrasaten bai, Erromako zubia. Ostadarra gehiago, baina bai, Erromako zubia badakite. Ez da bat ere erromatar. Erromako zubiak dira zuzenak, zehatzak, eta ez dago kolorerik. Bale, pixkat garbi geratzen da, errusiar ensaladia bezala hemen esaten dela eta hanez, honekin berez, berdina. Edo Belgikan Andaluziako saltza. Bai. Hori, Andaluziarekin zer ikusi gutxi. Ondo. Nahi nuen probatuta, egia da. Ez dakit nola esaten den hemen, ordaintzen behar baduzue kopuru berdinarekin. Italiera esaten dugu pagare alla romana. Ez dakit, gaude lau, €1 kontua, bider lau, zati lau. Bai. Pagare alla romana. Hori da kuadriako itura, baina guk ez dakau. Inoiz ez dugu. Joaten zarete afarira. Bai. Zubiok, zuk hartzen duzu kafe bat, bai. eta zuk hartzen duzu menu osoa. Bokaioa eta... Baina berdin, ordaindu berdin. Eta berdinketa kontuan esaten da pagar a la romana. Ze bakoitza kopuru berean. Enekin, ez askotan gaina, Obitartekoa eta plater kombinatua, kuadrian, eta ala romana egin dugu. Bale, oso ongi. Hobeto. Bestela bizuma zenbat, da. Garaiak aldatzen duaz. Buruko minak. Eta ez baina zuen, eskatu bestiak plater kombinatu eta listo. Ikasteko gaude, eta... Urrengoa, bigarrena, Milan. Milano, barkatu. Milano. 1.000.000 eta 386. Gehiago. 2 milioi. Jendeak erroldatua dago. Bai? Ikasleak, langileak, baina agian kanpokoak dira. Beraz, 2 milioi.
Eta iria bera aipatu aurretik, Gianni Motta ez zen Milanekoa. etzen Milanekoa. Provintziakoa. Provintzia, Cesano, uste dut Cesano Madernokoa dela. Aurten bale. etapa bat bukatzen da bere herrian. Epa. Bale, herri hau Puntatu. badago... Bilbo ez da Barakaldo eta bale. Deba Ados. ez da Donosti. Bai, baina Deba adibidez usteet, Deba ez dagoela Milaneko metropolian. Bai. Barakaldo usteet Bilbon baietz. Bai, Barakaldo bai, baina... Kaso honetan bai, metropolian badago, Milanoko metropolian herria. Bueno, dago... Badago Badago alde. salbauta. Salbatu Baina zariete bestela kornerra. Milango txirrindulari bat berak hartu zuen. Badago, ostras, sprinterra Nizzolo. Giacomo Nizzolo. Uste dut Ah, bai, Giacomo Nizzolo Milanekoa dela. Tiberi adibidez jartzen zuen Milan eta... Frosinone, Hoi da. Tiberi, Milanekoa. Entzuten baduzu Tiberi... Horregatik. Bai. Zutame urbildu egin beharko gara, baina asmatu. 500 kilometro daude eta Hori. mundu asko Bai. Milano eta Roma artean. Vale, orduan, Gianni Motta ekarri dut, Bai, ondo, gehien bat Gropeioko iloria, Bai, lanbidez hasiera batean pasteletan, bai, jardun zuena, mutiko berezia, bai. bere erabakien erabakitzen zuela korsa deia fase ez korritza eta zigortzen zutela, Bai. eta gero irabazten zuen, bere egiten zuenean, eta banatu zuela pixkat Italia, Gimondi eta Motaren artean. Hori da, beste dualismo bat. Hori. Baina... Lehen Gimondi bakarrik aipatu zu, Bai, ez, baina Gimondik beti irabazten zuenez, Motta beti... Vale. Bigarren. Mota zen landa. No. Epa. No. A ver, Bai. Mottak uste dut behin munduko txapelketan bigarren aritsi zela. Nik daukat laugarren. Laugarren eta... Giroa bi aldiz hirugarren amaitu. Bai. Eta badakit. datu moduan dakat, entrenamentu ero bat egin zuela, ze Motak, zoroa zen eta beti berean, hartu zuen de Donato, sasi medikua. Bai. Orduan, de Donato honek egin zion prestakuntza raro bat, zela, lasterketa aurretik, 8 ordutan 280 kilometro entrenatu, gero, barazkiz eta tipulaz eginiko zuku bat edo eran, Ez dakit, eta... Esaten ari zaren gauzak, nik ez dakizki. Vale. Hori bada. Lanketa egin dut, eta abisatu zuen medikuak, Mota hasieratik hasiko zela erasoan, eta hain zuzen ere, 5. kilometroan eraso zuen, ies egin zuen, eta gero Eddie Merckx eta Jan Jansenin atzetik joan zen, eta azkenean 4. postua lortu zuen. Bai, izen mitikoa, baina bere garaian Italian nagusiagoa zen Felice Gimondi. Felice Alaia. Italieraz Felice hitza da Alaia Gimondi. Eta gero, bigarrenik, Mota baina aipatuta, eta jauzi egiten dugu Milanera. Hiri modernoa, nik badut oroitzapena... Modernoegi, badutalako nik ere oroitzapena, lasterka korrika ibili hirian zehar, baina gero Duomo aurran 40 minutu, lasai. Bai, egia da. Selfieak, argazkiak... Milanen aldiz, Bai. tranbia erabili behar da. Tranbiak, lehenik eta behin, tranbia oso erromantikoa da, orokorrean. Gero, Milanek dauzka ez dakit zenbat 40 linea. Tranbiaren... Bai, txertatzekotan egon naiz. Bai, Milaneko... Bai, ez... Ordu beteko podcasta. Nire balkoitik daukat behan tranbia 15, hain zuzen ere, zentrura erdigunera joaten dena, baina edonon dago tranbia bat Milanen. Horregaitik ere arriskutsua da bizikleta zibiltzea, ze askotan trabatzen zara tranbiaren bidetan eta ez un lio. Guztiz. Vale, eta gero bestea aipagarria Milanen, hau, dakau alde batetik espresoa, edo ikusten dugu, kafe espresoa, dela zerbait, kafe azkarra, deitu dit... Dana da azkarra, izaten da azkarra Milanen. Bai, baina atentzioa deitu dit irakurri duela, egiten dezuela espresoa azkarreran, baina gero sozializatzeko edo hitz egiteko denbora hartzen duzuela hor. Zartu beharren kafea pixkanaka, ez kafea askar eta gero lasai. Zango dizut gauza bat nire aitari buruz. Nire aitak egunero egiten du bidea oinez, joaten da taberna batera, kafe macchiato, euro bat, hitz egiten du
dagoenarekin. Bai. Zerbitzailearekin edo nirekin elkarrekin joaten garenean, gero, egunkariak eta etxera. Hori da rituala. Nira eta eguneroko, rituala. Bueno, jubilatua da, beraz, egin dezake. Baina... Guk ez. Eta gero, deigarria, egin zaidana da, eskerran dugu espresso bat, eta eskuinan berriz espresso bat, hain zuzen ere tomataulan, Albaniarra da, 41 urte ditu, eta laugarrengo aldiz, lortu du Milaneko opera espetxetik. Ze oroitzapen dituzu? Ez, hau, albistea topatu durako, aurtengoa, laugarrengo aldiz. Espresso eta expresso. Expresso. Ies egin duelako, laugarrengo aldiz, opera espetxetik. Opera espetxetik, hori. Opera, kontuz, ez dago Milano. Kartzela, espetxea, opera, beste hiri bat da. Baina Milanek dauka kartzel bat erdigunean. Ia lujuzkoa, San Vittore deitzen da, nire txetik oinez ordu erdi. Opera normalean daude mafiosoak. Hau horri zen, Albaniako mafiosoak. Bakoitzak dauka bere espezialitatea, no? Eta mafiosoak daude operan. Operan Milaneko egoaldean, hain zuzen ere. Hartzen da, super bilbide bat, Via Ripamonti, super luze, un avenida luze bat, gero bukatzen da Milano, eta agertzen da opera. Zenbat gauza ikasten dira. Podcast honetan. Hortara gatoz. Horregatik. Eta hori. Ez besteri gabe, soka, maindirez, Netflixeko pelikula bat, litzan. Bale, hirugarrengo hiri handirena. Napoles, bai. Hau ere, ia milioi bat, biztanle. Orduan. Ofizialki bai. Baina ikuste Gehiago, aida ere. Bai, daudera. Baina gero zuezelakoak badoaz, Italiatik, eta ala eta guztiz, gehiago. Napoles, da, Italiako irudirik, ez dakit, nola deitzen da, estereotipoen iriburua. Italiako estereotipoen iriburua. Pizza, pasta, kafe, keinoak, sarata. Hori da Napoli. Italia, gutxi gora bera bai. Baina... Beste mundu bat Napoli eta bakarrik behin egon naiz Napoli. Sori txarrez. Ze iria ikaragarria da, sinestezina da, ikusten duzu. Il Golfo di Napoli, Bahia, gero Sumendia. Vesuvio, Sumendia. Gero sartzen zara, itxasertzean, ibiltzen zara, bla bla bla, eta gero batean, i quartieri spagnoli deitzen dira, Maradona irudia, mundu bitxi bat. Bituran ikusten Euskal Herritik Napolesera joateko. Bai. Eta lagun ugariari dira joaten. EITB-ko batzuk joan ziren Napolesera, eta batek izan zuen arazoren bat bertako biztanlekin, baina arazorik gabe, azkeni... Iparraldetik egoaldera. Ke pasa da, Napoli... Guk ere egoaldera joaten garenean arazoren bateo beste izan dezakegu, edo ez ustekoak. Arazoak baino ez ustekoak. Azkenean, iparraldekoak lasaiagoak dira, gustorago bizi dira, edo... Ez dakit lasaiagoak garen, baina orekatuagoak bai. Ez dakit. Milanen, ez dakit, berandu etortzen dira tranbiak, baina noizean behin. Napoli eta Roman. Puntuala, ez, aurrekoa da. Adibidez, no? Pero, baina, garrantzitsuena da iakitea. Italia ez da Japon. Osea, que Japonen trena, adibidez, super puntuala da, segunduz. Iritsiko gara... Bizi filosofia edo guzti hori. Iaten bazarete Italiara, gure lagunak, ez da sekula normala izaten. Dana
beti zerbait gertatzen da. Ez gara puntualak, ez gara orekatuak, ez gara ordenatuak, hori da gure nortasuna. Horregaitik jendeak maite gaitu Bai, pilo bat. abisatzen dezute, Garrantzitsuena da prestatzea. Prestatu zure burua. Italiara noa, Firenze, Venezia, igual ez zara iritziko. Bai, hori gertatu zitzaigun. Bai, oin esan dezula, Venezian egin genuen egun bat, edo goiz bat, eta gero Milanera goazen gaua pasatzera, eta hurrengo eguna Milan. Autobusa azken unean... Horregaitik beti beharrezkoa da Italiara joateko plan B edukitzea. Ostra, ez naiz iritziko Veneziara, zoaz Padovara edo Veronara. Bai, eta hori, egin genuen beste 2 ordu, Paduan geldialdi bat, izan genuen aukera Padua ere ikusteko pixkat, eta gero ja iritsi ginen Milanera, baina bai... Milanera ez naiz iritziko, geratu Bergamon, esate baterako. Komon ez, nik nahiako dut Bergamo, komo baina. Napolesen aipagarria, Crescendo d'Amore. Crescendo d'Amore. Orain dela 2 urte hil zen, 45 urterekin. Eta badu lotura bat Euskal Herriarekin, hain zuzen ere, 1997an, Donostian irabazi zuelako junior mailako munduko txapelketa. Bai? Bai. Eskerrik asko, abizatzea gaitik. Euskal Herrian izan genuen azkenengo aldia. Bai, 97an, hau... Donostikoa. Eta hori, etorkizuneko izar ugari, Xabanel, Wiggins, Valverde, Damorek irabazi zuen, baina pixkat izan zen golpea, bazidurien... Amore eman zuen. Vale, ondo. Hori da, nik pentsatzen nuen lotura hori zela. Kazetariaren titularra. Behitu, bai. Amore eman zuen. Bai, Crescendo espero genuen, eta... Bai. Ez zen Crescendo. No, ez da existitzen. Ez, No. Musikan bakarrik dago. Crescendo bat. Bai. Il Crescendo rossiniano. Musika eta esan da gero bat, operako aipamenak, eta, bai, ez? Eta gero Napoli esan bezala. Estereotipoa hori da. Pizza, pasta, kafe, zaratatxua, mugimendua. Eta Vesubio. Arte. Vale, kalean. Arte, museoa. Vale. Keinoak. Eta lurrazpian, nik hori enekien. Claro. Baina, naiz eta absurdua izan, ez dakit noiz, baina indela gutxi, egin zuten tipo lehiaketa bat, zein da munduko metrorik politena. Napolik irabazi zuen. Metrorik politena? Napoliko metroak irabazi zuen. Koloretsua, zaratatxua, ez nuen sekular. Baina Napoliko metroak irabazi zuen sari bat, fíjate. Eta gero ez dudana lortu, baina aipagarria baita kalean daudela azoka mordoa, eta bideo bat badago, ikusten dela, olagarroak ere bizirik daudela azokan. Eta zuk aukeratzen duzula bizirik dagoen. Eta jaten duzu bizirik. Horregaitik dago gaixotasun bitxiak Napolin, kolera, jaten duzu bizirik dauna, bertati bertara, eta arrain bizirik Napolin kotze krude adibidez. Deigarria. Eta bale, urrengora jauzi eginez? Fabio Felline. Nongoa da? Trevisokoa edo. Turin. Turin? Zergaitik gogoratzen nuen, bardintza. Fabio Felline. Turineko metropolian jaiota jartzen dit. Milioi eta piko biztanle. Ikusten dudan. 800.000. Claro, jaitsi da kupura, bai. Turinen? Ikusten dudanez, Christian dago Turin, garaipenezari hiltzatuta bizi. Hain zuzen ere, beti ia irabaztekotan, Feline. Beti ia, bai. Ia. Ia, bai. Beti azken metrotan geratzen zen. Eta aipagarria, deigarria gintzaitena da, bere emaitzariko berenak, eta bai giroan, bai turrean, beti bigarren. Madridera iritsi zen, Madriden berdea. Kolore berdea, orlegia jantzi zuen. Eta ez zuen irazi etapa bat bere ere. Bueno, Italiako pulidor. Bai, guztiz deigarria. Eta, esan bezala, gizon honek arazoak omen zituen pastarekin. Jaten zuela gehiegi, guztoko zuen. Bai, eta beti... Beti arriskoa dago alboan, Italia... Bai. Galdetu Pogačarri zen bat alditan. Eta begira, Pogačarra aipatu duzula, Fabio Felline izan zen lasterketa batean, gizakien artean lehenengo. Hain zuzen ere,
Boh. Tirreno Adriaticoko, Castelletto, Castelfidardo, nelle bellissime Marche. berak esan Astanan duenez, zebilela. bere bizitzako lasterketariko berena. Motorra edo, itxaldu zuela, eta 2 orduz, 360 batio inguru mantendu zituela, eta hori, deigarria zela, Laugarrena, bero, bai, laugarrena. gizakien artean lehengo. Van der Poel, Pogacar, Van Aert. Ez da txarra, Horregatik. Eta esaten du, Laugarren. tabernako historio bat dela. Bai. berarentzat. Esaten dute laugarren postua txarrena izaten dela, txokolate domina, nik uste berak ondo sinatu zuela. Postu hori. Bai, hori, beretzat egun Bere horrela. izena gertzen zen askotan. Izenan Bai, handia igual ez, baina ezaguna. Igesaldietan eta 20 deigarri. Eta aipatu ezela Turin. Torino. Ez Torino. bultzatu- Torino, barkatu. Torino. No, ondo, ondo. Bai. Eta hori, Fiat bertako da. Eta Fabbrica Italiana Automobili Torino. Fiat Vale, Itzak begitu. esan nahi du Fabbrica Italiana Automobili Torino. Torino, superga bakarrik. Superga mendia edo Muñoa ezaguna da Torinauko Torino jokalariek handia izaneko... bertan hil zelako. Bai. Justo atzo zen, bueno, podcast. Maiatzaren laua, mila bederatzen eta berrogeta bederatzean, Torino taldea itzultzen ari zen Ah, Lisboatik, bai. egaldiz, Bueno, sekulako belaino zegoen, sartzen da. eta egazkinak jo zuen bertako basilika, eta jokalari guztiak, entrenatzaile, Bai, kazetari staff batzuk, Ah. eta guztiak, tipo, hogeita piko hildako, hil ziren, Bai. Grande Torino, Hoi Italiako da, gainera- talderik onena hil zen Bai. minuto begiak itxi baten. eta bai, Hortxe begiak itxi geratu zen taldea, eta ordutik ez dio bueltarik eman. Baina Superga bukatzen zen, bukatu ez zen, baina Giro azken urteotan, Giroa beti pasatu da Supergatik. Da Egoera, Milano-Torino Lasterketa. bertan bukatzen zen, zake, Da, bueno, bukatzen da, orain ere, aurten ere hor bukatu hori da. Bai. Bera Superga, tipo, Bai, jaizkibel bezala. Bai. Enekiena hori zen, bertakoak, dira Torino zaleak, eta Juventus omen da Bai, Italiako bai. taldea. Baina ez daukagu denborarik. Hortan azte. Vale, baina... Turinen zaleak, futbol zaleak dira Torino zaleak. Vale. Juventusek Fiati esker ireki zuen bere oinarria, zera, sale oinarria Italia guztian. Langileak hegoaldetik etortzen zirelako, Vale. Siziliatik, Calabriatik, Pugliatik, eta Juventusek iraganean fitxatu zituen hegoaldeko futbolariak. Bai. Franco Causio, Pietro Anastasi, ez dituzu ezagutzen. Ez. Horraino ez gara heltzen. Ez. Eta gero bestalde, txokolatea. Janduia, ez da... Jartzen du txokolatea eta janduare... Janduiotto. Hoi da. Janduiotto da opiglia. Ados. Ez da txokolate. Ez da txokolatea. Ez da benetako txokolate. Kakao... Hori da. Vale. Eta ez dago zuen irudietan, baina Torinen asmatu zuten vermuta. Baietz. Eratera. Vermuta... Ez gehiago gera, larun bat gauean ibiltzen garenak, eta orduan igandean ez garenak. Alduzue jolastu anekdota hori, alduzue jolastu tabernetan kuadrillan anekdota hori, Bermuta? Turineko dela. Vale, datua. Hurrengorako. Ikastera... Baina Giroan, normalean ez nuen ezagutzen, batez ere Fermin dela eta Fermin anti-alkohola zen, beraz, egiten genuen betiko sketcha, begira Fermin maztiak, eta Fermin, matzukuak erateko, eta beraz, alkoholari buruz, txau Fermin berriro. Gabonetan matzak, eta kitxo. Horain maaztien inguruan luzatzeko aukera izango zu Giro honetan. Bueno, ea gertzen diren. Ez da hit, baina gertzen badira, zerbait esango dut. Vale, bosgarrengoa. Siciliako iruro. Palermo. Buenos Airesko auzo famatu bat. Zure txirrindulari gogokoena ekarri duzu ona. Filippo Fiorelli. Bai. 24 urterekin hasi zen profesionaletan. Vale. Oraindik denboraz nabil. Xume, pixkanaka, eta berak dio, bere agenteak deitu ziola,
Bismak Aha. nahi zuela. Esan zuela broma bat zela eta moztu zuela deia. Eta zergatik nahi zuen Bismak fitxaketa hau egin, hain zuzen ere horregatik. Ez da erortzen, eta datu hori Bismak aztertu zuen. Hartu zuen tropel osoa, eta gutxien erortzen diren txirrindularien artean, Fiorelia agintzen zen, eta begira, saiatu naiz. Topatzen interneten jarri dut Filippo Fiorelli injury edo crashoa edo crash jarri dut, eta ez da ageri. Orduan hori, kontratua duen Bismarekin, eta Milano Sanremo irabazteagatik prima handia omendu. Ondo? Bueno, eta zeiatu daiteke. Bai. Eta hori, behin ja Fiorelli aipatuta, Palermo kaosa, non nahi? Ez. Napolen baino askoz gutxiago. Vale. Horre ezaragoan. Ez, bai, topatu dut, hori, arauri gabe lagun batzuk, Palermoko lagun batzuk. Eskuterretan eta zea, eta pixkat arauri gabe. Arauri gabe baino eurien arauak izango dituzte. Bai. Eta kalean jatetxe asko, kalean jaten dela. Bero, beti, une oro bero. Bai. Eta gero batez ere... Ondartza, sekula ondartza, Teatro Politeama. Operak dituzela, baina barruan, hori drama eta hori kontatzen dela, baina batez ere kalean dagoela drama gehiago, eta kalean jaten eta hitz egiten. Bai, oso... A ver, igual... Zaragoza iriak gogorarazi zidan Palermo pilo bat. Erdigunea. Vale. Kalestuak, taberna betirekiak, jatetxeak, eta arkitektura ere bai. Zaragoza mena izan. Palermo bai. Palermo egia da street food, olako street food, no? Kale janaria, super kalorikoa. Da hori dana, dagoela. Vale. Jaten baduzu olako bat, kanolo edo panella bat, eta betetzen du. Vale, guazen 6. gora. Hemen aipatuko dugu, Koldo, gustoko duzun txirrindulari bat. Andrea Rakani Noviero. Bai, fitxatuta daukat, aurtengo... Genovakoa, ondoa esaten ari banaiz. Genovakoa, 600.000 biztanle ingurukoa, hain zuten ere, hori, 2004 urtekoa. Hor, esan beharrago, Soudalek eta eramango dituen italiar irurak, tropela bestet... Bueno, zana ez dago bestetan, baina besteak Garofoli eta Andrea Rakani Noviero biak etorkizuneko txirrindulari interesgarriak, iazalditan eta... Batez ere, Rakanirena 80 kilotik 70 jetxizuela eta hortik etorri omen zen bere hobekuntza. Eta gero, Popa, Rapa eta Giovanoti entzute omen du. Ametsa du Giroan irabazteko. Eta erreferenteak Contador eta Lafilip ditu. Ondo. Referente ona. Elisa Reskova. Zein da hori? Claro, Maitasuna eta Italia beti datoz bat. Orduan aurkitu dut maitasun historia hau, dela Eliska, da Rakaniren bikotea, eta nola ezagutu ziren, hain zuzen ere, Korsa deia pase lasterketan, Andrea Rakani pasa zen, 10 lehentan sartu zen, neska honek zela, hain zuzen ere profesionala da, eskieatzen edo zaizen modalitatean hori. Bai, hori udako eskia, slalom. Bertan zegoen ikusle moduan, jarraitzeko eman zion Instagramen. Zer romantiko. Gaur super romantiko, Italiarrak eta orduan Rakagnik aukera hori baliatuz, idatzi egin zion, eta esan zion, hain zuzen ere, Italiako txapelketa zetorren, bertan irabazten baldin bazuen gaztean, Libignora joango zela bera bisitan. Irabazi zuen, eta horren bestez, lehenengo aldiz geratu zen Libignon, eta hortikan, gaur egun arte. Unkitutanago, guztiz. Maitasuna eta italiarrak, entza, otxandiora, Livigno eta otxandio artean, bueno. Vale, eta nongoa da Rakani hain zuzen ere, Genova, la superba. La superba. Arroa eta dotorea. Bai. Eta... Aldapa eta eskailerak. Genovako estereotipoa da. Vale. Direla katalarrak bezala. Osa, ez dute gustoko ordaindu. Vale. Hor sentitzen du estereotipoak, Genovako dikotomia, Sampdoria eta Genova. Genova pesto,
Bai, Saltza. saltza, hori dakat jarrita, simbolo nagusi, eta, bai, behitu, ez nekian diruzaleak edo behintzat urrea, Diruzaleak dira, ez dute nahi gastatu. bale, Hor zentzu, Genovan egiten da lasterketa bat berutza, zer esata, Discesa. mendi bizikletakin Ah, bai. berutza eta oso politxa. Hori be ikusteko. Genova oso romantiko, bai, egia baina esan. behitu, dirua, urrea, zeintzan Genovakoa, edo uste da, Kristoban Kolon, hori da bere etxea, Kolombusen etxea. Bai, Eta hor galdera da, besterik gabe, Kolon, ez dut asko aipatuko. Cristoforo Colombo. Vale, Columbus. Aireportua, Genovako aireportua deitzen da Cristoforo Colombo. Galdera da, italiarrei edo Genovakoei urrearengatik egiten diote Ez zuten behar. ez zuten behar. Genova erdiaroko Europako hiririk Aberatzen. aberatzenetako bat zen. Beraz ez zuten behar urrik. Vale. Ezen estatu bat independiente. Ah? Republika Marinara. Eta Veneziaren aurka, Napolesen aurka, Mediterraneo itsasoan. Hori ere, Bai. dikotomia, dualismoak. Jode, bai, bai. Horregatik Genova eta Pisa arteko istiluak. Horti datoz. Bai. Vale, gero aipagarria hori, pesto, Pesto, trofie al pesto. pesto, Hori da pasta trofie tipikoa. gustoko. Eta gero batez ere topatu ditut, Google Mapsen galtzeko kaleak. Aipagarria hori jartzen du, azkenen hainbeste Alde zaharra oso polita da, Genovako alde Honi. zaharra. Baina bintzat ez dela, ultra estuak edo estuasun batzun ondorioz, kale istuetan estuasunak ugari omen dira, Google Mapsek gaizki bidaltzen dizulako. Genovan ere, utzi kotxea nunbait, ibili oinez, disfrutatu itxasoa, akuarioa, janaria, jendea nik dauzkat bi lagun lankide ikastaro egin genituen ekarrekin katzetari ikastaroa Genovakoak eta Genoa zaleak. Ah? Bakizue derbia Genoa eta Sampdoria. Esan du. Come cazzo si fa a tifare la Samp? Nola demontre da possibile a izatea Sampdoria zalea? Hori abesten dute Genova zalek. Come cazzo si fa a tifare la Samp? Bizitzen da. Dira oso eskuzabalak, Ados? baina une berean ez dute nahi ireki guztia. Jende oso eskuzabala, baina une berean... Oinatikoak bezalaxe. Esango genuke, ez? Bai, Genovese sinonimoa da ez dutela nahi ordaindu. Vale. Zuzara genovese bat. Vale. Bai, hau da, ala romana ordaintzerakoan azaltzen den antia. Hori da, a romana oso demokratikoa. Bai. Genovese da hemen norbait trampa egiten ari. Bai, bizum zalea. Vale. Bokadio askatu. Eta amaitzeko Genovan aipagarria akuariuma. Bai, Akuarium berezia, izan bezala. marrazoz beterik. Eta bai, nekien, eta deigarria. Ni bali, argazkia txertatu duzu. Bai. Milano Sanremo ez da pasatzen Genovatik. Ia pasatzen da. Baina Genova, Milano eta Turin dira Italiako motorrak. Ados. Ekonomikoki. Bestea turistentzat. Bai, eta hauek, vale? Hauek Asko ari gara ikasten. Saltatzen dugu urrengora. Alex Zanardi bihotzean, beti. Bai, orain Bolognakoa. Bologna behingo, bai, asmatu duzu. 200.000 inguru. Italiako Berlin. Ados. Gero aipatuko Bologna. dugu, Zanardin nahi nuke aipatu, orain dela gutxi Baina gutxi. hil zaigu 59 urterekin, bi aldiz jaio zen, nik uste hau bigarrengo aldia, formula batean ibili zen, gero kartinera igaroz jarraitu zen kartinean, bi aldiz izan zen munduko txapeldun, eta badu lotura, hemen ikusten dugu. Euskal Herriarekin. Ke ba? Txirrindularitzaren. Claro, txirrindularitzare. Bai. Txirrindulariak ari Bi gara aipatzen. aldiz urrezko domina Handbike edo eskuzko bizikletan. eta handbike dela eta bere bigarren istripularri izan zuen
2008an, okerrez banago, 21, eta zoritxarrez, bigarren istripua bestea, baino txarrakoa. Vale. Bi istripu super txarra, oso larri. Bigarrena are larriagoa. Orduan igual, hiru aldiz. Kamioi batekin talka egin zuen. Horren ondorioz. Biankak galdu. Ez. Bianka galdu zituen kotxez. Vale. Eta hemen handbikerekin beste guztiak hasi. Zoritxarrez. Bai. Ez, behitu ez. Baina kirolari historikoa. Bai. Eta eredu bat. Berak ez zuen amore eman sekula. Bai. Eta guretzat oso pertsonai garrantzitsua, telebista orkezlea ere bai. Bai, baliozko mutu. Aurpegi ezaguna eta familiarra. Oso gurea, ezagunuk. Alessandro Alex Zanardi. Eta txirrendularitzari egokituari ere gura letxo bat, ez? Bai, ezin dugu... Azken nuen patu? Nik bialinion... Behitxu, Zanardi eta abertzen nola sartzen duzu nore. Eta txirrendularitza motak aipatu genituen, mountain bike edo errepidezkoa, eta ez genuen aipatu janbaika. Eta begira, hemen gure aletxoa. Eta aletxoa, Zanardik ere, hemen ikusten dugu. Urrezko dominarekin. Joko paraolimpikoetan. Eta Bologna. Bidor. Asinelli eta Garizenda. Bai, bat okerra. Biak, Biak okerrak, bai, ez dakit, pentsatzen bat zegoela zuzen eta biak okerrak. Betik nabaritzen da, biak okerrak direla. Betik ikusita. Eta aipagarria da, bertan ikasten da, dago unibertsitaterik zaharrena, munduko unibertsitaterik zaharrena. 1088 urtekoa, 1088, eta bertan gradua egiten ari bazara, ezin duzula igo dorre honetara, gradu amaitu aurretik. Bestela ez omen duzu gradu amaituko. Esan daiteke. Orduan hori, hemen ikusten dugu unibertsitatea. Eta plaza. Eta datua. La Bolognesa. Ez da Bolognesa. Hoi da. Espageti Bolognesa ez da existitzen. No. Egundoko datua. Hori da ragu. Bai, tagliatella al ragu. Tagliatella al ragu. Saltza hori egiteko normalean behar dira 4-5 ordu. Saltza ondo egiteko, aragia prestatzeko. Hau da, eskerrekoa, koldo bazpare. Bai. Aragi prestatzeko. Biak ere ondo sartzen dira. Bai. Ardoarekin nahaztu, gatza, zanahoria, tipula. Ez da tipo kutsa batekin taka eta fuera. Ondo prestatzeko, 4-5 ordu behar. Enekien, baina bintzat ez dutela jaten eskuikoa dela bolognesa klasikoa. Nekien hori, turismoa eta abitu. Italia saltzen euren burua, baina ez. Hemen ikusten da, euria egiten badu lekua proposa dela Bologna. Iportitxi. Bai, 40 kilometroko, zera dituelako, arkupez jositako iria da. 40 kilometro, paseo indorrak egiteko. Eta ala ere, hemen baino gutxeago ingo du. Euria. Italiatik azitakoa, Bolognatik ere pasau zen. Pasau zen, bai. Nork irabazi zuen, egun hartan, ez ezagun batek irabazi zuen. Bueno, duko goratzen. Eta, Bologna... Bologna la rossa, Bologna la grassa, Bologna la dotta. Hain zuzen ere, hiru nortasun da denak egia. Janariagatik, unibertsitateagatik, eta baita ere, teiatu gorri edo... Komunismoagatik. Bai, politikoki ere beti gorriak izan dira. Oso komunista edo alternatiboa. Eta bintzat hori, hiri gorria. Bai. Bale, eta amaitzeko 8. Coppi Bartali. Eta Bartali, hain zuzen ere... Ponte Aema. Ponte Aema, bai, begiratu dut, eta Ponte Aema da... Florentziako auzo bat. Bai, apur bat kanpoalde. Bai, horregatik. Saiatu naiz, eta justu ikusi nuenean auzoa zegoela metropoliaren barruko kanpoaldeko herri batean edo auzo batean, barrura. Ordan ikusten dugu, hori bada argazki bat, pixkat zer jaio zen lehenua, o gertatu zen, arrautza edo... A ber, eunka ikerketa egin dituzte. Botella nori. Nori. Azkenik badirudi dana postureo zela. Argazkirako egin. Argazkirako. Zapustu diguzu, beraz? Baina harremanak euren artean oso onak ziren.
Baina prentsak bultzatzen zuen hori, no, Kopi, Bartali, nor da, besteak baino eta lehiatzera eta guzti hori. Tipoak oso jatorrak. Kopi katolizismoari begira ez zen hain ona, Bartali aldiz, bai, sekulako idoloa. 8 urteko tartea zituzten, Bartali Kopi baino zaharragoa zela. Beste belaunaldi. Bai. Gerran zehar aritu ziren. Aipatzen dut hori, Bartalik lortu zuela 1958an, egon zela atentatu bat, azkenean Italiko alderdi komunistako buruzaiaren aurka. L'attentato a Togliatti. Eta orduan, gerra zibila ematen zuela zetorrela, Bartali lortu zuela bere bigarrengo turra, 3 giro eta 2 tur, bigarrengo turra, eta horrek baretu zituela, edo esango dugu albistegietan hori ateratzen zela, eta behintzat guztien artean batu zirela, eta... Lehen aipatutakoa, horregaitik ziklismoa da gure kirolarik popularrena. Askotan, bizitzarekin, kako txartean, zeharkatu dela. Bartaliren kasua, Togliatti atentatuarekin. Eta gero Bartali aipagarrienan ere ustez da, hilzoriraino, hilda gero ateratzen berria, zela bere... Bizikletaz, bai, laguntzen zituen judiotarrak ies egiteko nazistetatik. Hoi da, orduan pixat hor geratu naiz, Bai, eta ez albiste hau jakingo genuen bakarrik bera hil eta gero. Imaginatu olako gauza bat, bera beti xilik geratu zen, ez zuen nahi eto ez zuen espero ematea, geraten zen bere... eta horregaitik Bartali, ginetaccio Bartali, oso toskanako erretzen zituen tipo bi pakete egunean. Diale. Garai bateko txirri. Eta, Bartalitik, bukatzeko Florentzi bere garaian ja ardo lehioak jarri zituen, COVID garairako, prestatu ziren, 1600 urtean, eta Florentzira baldin bazoazte, behintzat tragoa edo lehiotik eskatu dezakezuetela, bitartean dagoela txerri famatu bat, mutxurra ikutuz gero Florentzian. Ni hor, Firentzen, egon nintzen, Firenze jartzen dut, eta Firenze esango dut, eta... Fontana niri kurioso eruditu zitzaidana, hori ez, zenbat turista, zenbat pertsona, eta ni gainera estrada ikusteko nengonez jantzita, motxilero bezala ginen bidaia, eta frakak, mendiko erropakin, eta karo, Florentzian mendiko erroparekin, eta, kurioso, zebrabide baten botoia sakatu behar da pasatzeko, eta gorri zegoen, eta japonez mordua eta turista mordua, eta inok ezuen sakatu botoia, eta gorri itxaroten jendea, eta azken hori... Bai. Eta ni kontuatu nintzen, azken herri txiki batetik ninator, eta, hemen botoiari sakatu behar zeio pasatu nahi baduzu. Firenze bihurtu da luxuzko turismoaren hiriburua. Zoritxarrez. Milano baino askoz gehiago. Baina Firenze ere, bere nortasuna askoz altuagoa da, respeto handiz. Firenze izan zen Italiako hiriburua, 9 urtez, Roma baino lehen, Firenze bere garai erdiaroan zen Rinascimento garaian artista Raffaello, Michelangelo, Leonardo, dordoka ninja guztiak egon ziren. Zer da? Da, dirudien, bai? Michelangelok edo... Michelangeloren... artistikoki marrastu zuen zerbait, paretean. Da, pertsona bat, ari zitzaiola horrenbesteko azalpenak ematen, azkatuta, hasi zela bere aurpegia marrazten paretan. Eta amaitu zuen. Italiarren hitz jarioa. Oso hiri eta lurralde odoltsua,
izan zen Firenze, Toskana guztian bezala, Toskana da Italiako laburpena perfektua, danan euren arteko borroka bat, Bai, da, hola deigarria da didez. Savonarola, Bai, sautzen du? Giro... Laguna, io sono italiano e la storia dell'Italia la conosco molto Zuk erre bene. zenuen? Savonarola Ferrarakoa zen, ez zen Firenzekoa, baina, historia luzea da... Baina bintzat, Koldo, zu jakiteko. Egin zuela influenzia handia, lehenengo influenzetarretako bat izan zen. Erlijio fanatiko bat, Hoi da. Eta egite zuena zen, gauza erretzen materialak. zituen liburuak, Falò delle vanità deitzen zen, zeke bera hitz egiten ari gara 1500 gutxi gora bera urteaz, eta Medici familia izan zen Firenzeko jabea, jaunak, gero bera etorri zen, Medici telebistako serien agertzen den bezala apur bat, morbo asko zituen, sexu hori, bera etorri zen, dana garbi, bekaturik ez, hemen nago ni, el puto amo della barracca, orain dana fededunak eta bar. Oso gutxi harrituko zen, Firenze kontra iraultza egingo zuen Firenze hiriak, baina Savonarola daude pelikula batzuk oso divertigarriak berari buruz. Ez jartzen zuen, errezituela gauzak eta gero bera errezutela. Inkisizia horretik bazegoen Savonarola. Eta amaitzeko Florentzia, Ponte Vecchio. 10.000 euroko dirutza hilero bertan edukitzeko dendatxo bat. Zeka alokairua 10.000 euro gutxienez bertan. Horren mestigaziko dute nire hilean. Nik hau aipagarria, bigarrengo mundu gerran, Hitlerrek edo naziek zubi guztiak zuntzitu zituztela, baina Hitler berari hainbeste gustatzagatik erabakizuela hau ez botatzea. Hitler margolari bat izan zen, bere aurreko bizitzan, nola ez, beraz. Eta peintzat hori geratu da. Ezin dugu zuntzitu esango zuen, no? Bale, hau da? Hau da, podcasta luze joan zaigu, eta beraz, ez da 5 minutuen azkar baten. Egingo du, bale? Tropela. Egitea egiten. Bueno, nago duzu bai, Vingegaard, ez dago besterik multzo hartan. Bale, jakimezela, tropela gonbidatuak egingo du, gaurko honetan, Italiako Giroan Alessandrok. Beraz, Alessandro, hautagai nagusi bezala, norekin zoaz? Ez. Binegar, bale, hautagaietan? A ber, niri gustatzen zaizkit batez ere bi. Bueno, bat, maila zuriarentzat ere lotuta, Giulio Pellizzari. Horrek bi aukera daramatza. Sailkapen nagusia eta maila zuria. Bigarrenez, normalean ondo ibiltzen den Giroa, Derek G. Ados. Derek G. Derek G Giroan beti ondo. Bai, azken aldean ondo bai. Hanka Giroa. Gi ez dakit nola mintzatzen den, Gi edo G. Eta hirugarrenez dauzkat zalantza batzuk. Nik uste dut Adam Yates bere anaia bezala ondo egingo duela, Yatesek. Ados. Eta... Merda, Josep Borchiola. Dopo lo chiamo. El jefe majestuoso. Derek G. Pellizzari eta Yates. Vale. Hauek dira nire... Igotzaileak. Igotzaileak, hori da itxaropena, Egan Bernal. Egan Bernal, bai. Hori da itxaropena, errealitatea baino gehiago. Bai. Bigarrenez, Sepp Kuss. Nik uste dut Kuss... Oso tropelantzeko dugu, da? Laguntzaile moduan joango dela.
Eta hirugarrenez, bi Espainiarren artean zalantzan nago Mas edo Soler. Masek bai epatu zuen, bai, joango naiz podiumera, edo, lasaigon, Vale, edo Soler bera. Vale. Baina Solerrek eraman daitezke puntu gehiago UAEn Bai, egon dela eta. bai, iesalditan edo dananako. Eta talde puntua. Vale. Guain. Hori da Vale. bururatu Bai, zaila. hipotesi bat. Vale, azkarrak. Jonathan Milan, Hor zalantza gutxi. Seguruenik aldatu behar dut. Ni Tobias Lund hartuko dut. Seguruenik. Tobias Lund. eta bestela beste hiru, Bai? Arnaud Deli, Deli. Caden Groves eta beti hartu dudana Ikusten. Ethan Vernon. Bernonek, Vernon. Lehiakorra da Ondo botatakoa. Ondo. eta normalean ondo da. Bai, daina lider du bat, eta... Bestela Kasper Van Uden iaz irabazi zuen Van Udenek Napolin, okeraz banak, bueno, bat irabazi zuen. Baina, ordutik. Baina, Vale. eta Bueno. hor Luis Aular sorpresa moduan. Vale. Guk hartu dugu... Aurrekortean puntu pia egin zituen. Guk hartu dugu, behintzat. Bueno, urrengo espezialitetan bost daude, baina bat balego bezala, ezta? Jay Vine. Bai, Epa! bai, ni, bai. Jay Vine, Jay Vine, a ver, dago erlojupeko bat bakarrik. Oh, ondo, bai, bai. Eta ea nola iristen den gana Gana... erlojupeko Horretara. eta gainera ganak Ea nola iristen den? ez dauka ganak aurten dauka adibidez Vingegaard espezialista bat da, igual ez da bezain ospetsua. Bai, esaten dut. Baina, puntuei begira nik uste dut Vainek puntu gehiago Bai, ganak nik ere, baino nik ere. gehiago Bai, lort ditzakela. Vale. Esan duzu, ea nola iristen den gana erlojupekora, baina nik ere esan dut. Ea nola iristen den bain erlojupekora izan ere, Bai. lurretik bueltan ibiltzea gogoko duen... Bueno, ez du Eta gogoko, baina... gauza bat, ibilio diren tropelan puntuak Nola da. garrantzitsuak dira, joder baietz. Erlojupekoa lehen etapa izango balitz, gana. Ah, bai, ze gero jarraipena emango dio, edo... Maia Rosa, Bai. hiru lau etapetan. Bai, puntuak, Bai, amaosan, hori ere- jamosan. Lehen maila, Italiara iritsiko den Maia Rosa, 190 izango da sprinter bat. Bai, Nire erabakia baldintzatzen baduzu, argudio hauekin, eta gero ganak bai, aukera. Bai. sekulako egiten baditu. Eiztaritan, norekin zoaz? A ver, Jonathan Narvaez, Vale. Italian areta Pogacarri menderatu ziolako. Vale. Ez da gutxi. Ez da. Gero, zalantza asko. Corbin Strong, Vale. esprintetan ere. Bai, bai, Bernon espada. eta bai, Strongekin, ondo. Eta hirugarrena? Eta hirugarrena, Jasper Stuyven. Vale. Bueno, Dinamika honean dator. Zer gaitik ez. Eta besteak, Bestea, Alessandro besteak zein? Igor Arrieta. Igor Arrieta. Igor Arrieta legez. Bai. Eta gero hemen normalean hartzen ditut italiar batzu. Davide Ballerini. Davide Ballerini. Vale. Nor gehiago hartu dudan. Leknesund, ze kapitaina izango da. Vale. Davide Pigantzoli. Pigantzolirekin ere, hiru. Eta bosgarrena daukat Jan Kristen. Jan Kristenek bildura motu. Iazko del bat toro aurten. falta A ver, Italiarren man, ikuste, Alessandro? a ver. Ballerini, Bai. Arrieta, Kristen, nor gehiago Leknesund eta Pigantzoli. Besteren bat agertu beharko da hortik. Vendrame. Andrea. Joker Vendrame. Hortxe ba italiarra. Hirugarren asteko gizona. Vale. Hirugarren da bigarren... Ba, hortxe eginik aukeraketa. Nireak, inor ez da perfektua. Ez. Ematen dugu gure iritzia eta Baina, akatsak egiten ditu. turrean 20. postua lortutakoa. Bai, Alessandro. 2023an jakiteko iritsi nintzen 21 garren
20.000 parte hartzaidetetik. bai. Osea, eta arriskatu nuen Ez da Vingegaardekin. edonor Alessandro. No, Alessandro, bigarrengo Gero- izena eta ruta. Ruta, nire patuan zegoen nire bizitza. Hain zuzen ere. Nire bizitza zegoen nire izena bizenarekin Ruta. ibiltzen zen. Bueno, bukatzen joan beharko dugu. Bai. Agurtuko dut EITB-ko taldea, mesede utziko didazu, mesede. Bai, gelditzen dut. Hau, hotza. Josep Urkiola burua. Josep Urkiola Kirol zuzendaria. Nirekin konfiantza eman zuen lehena. Vale. Arriskándose mucho, baina ondo. Apustua. Ondo atera zitzaion, uste dut atera zitzaiola. Gero gure tropelan, Alfonso Arroyo, Xabier Usabiaga, eta estrenaldi moduan Inigo Barrena, eta gero lantalde handiari eskertuko diot laguntza gaitik. Oso, lan bikaina eta ikaragarria. Begietara, eta eskertu. Grazie di tutto, eta egongo gara, espero dut egongo gara. Bueno, bukatzeko, eta ja... Pronostikorik tipo podiuma, Giro Italia? Sekula ez dugu egin, ez da nire espezializatea. Bai, Vingegaard, Yates, Pellizzari. bota du. Hortxe bere pronostikoa, eta guk Egin genuen. audio bat baduzu hortik. Bai. Atera audio hori, bukatzeko egiten dugu alako Bai, aurreko ondo. atalean bukatzeko egin genuen aldapak. Bai, hau. Ekarri genuen Euskal Herriko aldapa bat, Mandubi. Bai, Mandubi mendate. Eta gure jarraitzaile batek argazkiak bidalizkigu Mandubitik, eta audio bat bidali du. Eta honekin batera, eta ja bukatzeko galdetu nahi zut, zure mendate gogokoena edo... Munduan, edo hemen. Nahiago nuke. Euskal Herrian nahiago, baina nahi baduzu Italiako bota ezazu ere, bai. Gehien bat da, gure txirrindulari zaleak, beraien esperientziak edo kontatzeko. Orduan, aukera baduzu. Txindoki. Hemengoa, txindoki. Mendia ez, aldapa. Bizikletan, bai. Bizikletan igo daiteke. Gure zaleak, bidali digu audioa, bere esperientziagatik. Alessandro? Bueno, hemengoa... Bai, zerbait igo dezuna, edo... Ni... Laua zalea naiz. Orduan, ruta bat, Alessandro, ruta bat. Egin dudana, tipo un anillo, Otxandio, Legutio, baina Barazar eta bar. Vale. 25 kilometro. Vale. Hori egin Nik nuena... eskoen Urkiola edo lako No, Urkio mesedez. Urkiola... Urbil geratzen da, eta Otxandiotik. Bai, baina... Vale, audioa Mandubikin, eta mendi bai, eskerrak eman kuadriagoari. Eta audioarekin bukatuko dugu, bere audioarekin. Eguno nik erretakoldo, txasiordekako lagunek, hemen hau, joen urbeta, Mandubiko bentan, gara aprotxaet, egun eguzitxu hau, bizikletan ibiltzeko, eta honaxa aprotxaet badiot, Mandubiko portu bentan. Portua gozo berezia da, estetikoki, behazaineko pantanu ikuste baita, bai izazpiko mendile eta pikat behitu ezkeo erzila beira ere jarleizka. Hemen leku hau bai bizikletan ibiltzeko karreteran edo mendiko bizikletakin oso politia da, oso asekibili da. Azpetik gilozkeo karreteraz ordu beten dituzu. 15 bat kilometro eta 500 desnibela. Eta baita mendiko ibilaldi egiteko ere, mendik jutu baitzea jizkitza, izazpida edo. Eta baita, kompetizioi bera ere, hemendik pasatzeiek karrera asko bai bizikletan, haimar zubeldi da, beste hau beste. Eta ez dela Dumusa teknik karreriko 33 kilometro hemen dago, hanoa gune importantena, erdile. Eta ambiente hona juntatzea, hemen taberna bat, restaurante bat bada baita, familiekin edo lagunekin bazkaltzea etortzeko eta beti aprotxatzen du. Tortilla pintxo bat edo kafe hartzeko, bultat eman ezkio. Eta hemendik luzatzen zuet gonbidapena, inoiz proba ez duna gauna jotzen, aprotxatzeko. Oso leku
asekibilia, erresi jotzeko eta politia baita. Eta gero hemendiken baita, behazaina jetxileke, edo garineko barrioa baita, pantanuei aldatik eguztetik buelta bat emateko. Besteak beste, hoxe izan da danak, eskerrik asko, Iker eta Koldo Sasiordeko nire lagunei. Azkenengo mezu bat emateko, eskerrik asko, pazientzia hartu zuen kotxe guzti horiei, bizikletakin, eta eskerrik asko baita bizikletan hartien elkarri laguntzegan beste danoi. Hori baita bizikletan filosofia, así que beste gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Jon. Eskerrik asko, Jon. Eskerrik asko, Alessandro, gaur Eskerrik asko zuei. txartxitxo bat hartzearen gurekin egoteko. Eta, bueno, argazkirik edo biali nahi baduzue, berak esan du, legutio txandio aldetik, gaurkoan, mendaterik ez, gaurkoan lauan. Gaurkoan, Bai, lauan. Araba, Hango pantanoetatik ibiltzen bazarete bizikletan, bidali guzue argazkia, audioa nahi baduzue, eta guk aterako dugu, urrengo atalaren amaieran. Eskerrik asko, eta... placer utxa. Placer utxa. Bardin. Segi ondo eta animo. Forza Giro, Forza Italia ez. Beste gauza bat da. Pero ondo segi eta podcast asko egin dizazue. Eskerrik asko.